Nik uste dut Espainiarekiko akordio bat beharrezkoa izango dela. Kontua da akordio horretara iristeko zein den bidea. Eta akaso bidea zuk esaten duzun hori izan daiteke. Horren inguruan ere egon ginen astelenean, Floren Ahoizekin eta Eguzki Urtegarekin, eta gaia zen monozin da, Espainia negoziazio mai batera ekartzeko dagoen biderik zuzenena eta argiena. Jakinda zein den Espainia duen kultura politikoa. Eta Floren Ahoizek esaten zuen, Espainian ez dagoela negoziazio kultura politikorik. Beti, nolabait, de factozko egoerei aurre egiteko momentua iristen da, eta orduan bai, orduan. No, negoziatzen dute, adosten dute, adostu beharrekoa, ezta. Eta ze punturaino, akaso, beharrezkoa izango dan, bueno, mai gainean jartzea Espainiari, bueno, gu bagoaz, guk ja pauso batzuk, urrats batzuk eman ditugu, eta etorri gure gana negoziatzean, nahi balin badezu, ezta. Akaso bidea hori izan daitekela, baina egia da, estatu batean gaudela, hegoaldea estatu batean dago, iparraldea beste estatu batean dago, eta estatu horiekin zeozer negoziatu beharko dala argi eta garbi. Kontua da nola iristen zaren negoziazio mai horretara, ezta? Eta hor badagoela gai oso importantea da, eta ze punturaino Euskal Herriak behar duen prozesu autozentratu bat, nola baita esan. Osea, bertan, bertako akordiotan, da bertako urratxetan, eta bilbideetan sakondu, eta gero etorreko dira negoziatzera nahi balin badute.